Erantzukizunagatik, transmisioa ere gehitu ez dadin korrika batean zehar non distantziak ezin diren mantendu, non jenden multzoak handiak izango diren, erabaki dugu atzeratzea eta 2022ko datatara eramatea. Korrikak utzuneak sortuko ditu, edo utzuna sortuko du, korrika beharrezkoa da, ez genuen korrika ordezko eskaz bat nahi egin, ez genuen hitz egitea nahi ez korrika bati buruz, hartu behar izan dugun erabakiaren ondorioz, kolpe ekonomiko handia pairatuko dugu. Hori dela eta, korrikaren sorreratik edizio guztietan egiten dugun bezala, azpimarratu nahi dugu ezinbestekoa dela helduen euskalduntzea bizkortzea eta inbertsioak areagotzea. Euskal Herri osoak behar beharrezkoa dugu eta